Kaixo, Tamara naiz. Kaixo, ni Ruben naiz. Eta Ostonbia txotxongilo taldea gara. Euskal Herriko emakume txotxongilarien topaketa, Euskal Txotxongilak saretu eta topatzea xede izango duen elkargune espazioa sortzea du helburu. Horretarako, lehen topaketa edo elkargunea sortuko dugu urriak 19 eta 20 Bidasoaldeko eskualdean. Bi egun horietan, txotxongilariok elkartzeaz gain, lan erakustaldiak, tailerrak eta topagune teorikoak sortuko dira. Lehen topaketa honen helburu nagusia, Euskal emakume txotxongilarien lana goraipatzea izango du helburu. Horretarako, emakume migranteak, gazte txotxongilariak, txotxongilari historikoak edo eta Euskal diasporako emakume txotxongilariak protagonistak bilakatuko dira. Bidasoaldeko eragile sozialak topaketa honen parte garrantzitsua eta sostengua izango dira. Kultura, auzora, eramatea eta lana sostengatzea ahalbidetuko dutelako. Hala eta guztiz ere, zuen ekarpen ekonomikoa behar dugu. Guztion artean, Euskal txotxongilariok saretu, auzpotu eta gure herriaren kultura sarean behar duten espazioa ematea lortu dezagun. Proiektu honen parte izan nahi baduzu, lagundu gaitzazu egi bilakatzen. Aio! Agur, eskerrik asko!